Gabonak iristear daude eta hauekin batera gastuak. Horregatik, leheneko zenbait ikasleekin bildu gara jaiei begira dituzten aholkuak eta proiektuak ezagutzeko. Hirietan batez be hainbat ebentu dauz, holan, udaletxeak sortutakoak, orduen nire aholkue da, horretan eventutan be parte hartzea. Ase gehienak dire gratis eta ondo dauz horrek eventuek. Bai, azkenean gabonak, betire gauzak erosten bukatze dugunez, ez? Gure armairuan seguru baita dauela gauza zaharrak ja erabiltzen ez ditugunak edo azken batean pixka bat ahaztuta ditugunak. Desde Habanon lo que recomendamos es aprovechar todas las rebajas y solo gastar en lo que sea necesario. Gu adibidez, Santo Tomasetan Azpeitzen egongo gara txosna baten, eta espero gu diru asko ateratea, ze laster bagoaz Txina eta Indiara eta diru aurreztu behar dugu. Desde nuestra empresa Habanon pocas vacaciones tenemos, ya que el día 31 de diciembre hacemos un evento en un cotillón en el Club Náutico de Vitoria y tendremos en todas las navidades 4 o 5 días de vacaciones como mucho, cada uno, ya que tenemos que llegar a una facturación de 2.000 y pico euros por cabeza y antes de ir a San Francisco para poder financiarnos el viaje. Soitu Company enpresatikan, beak komentatu duen bezala urtarrilean Txina eta India goaz, orduan, dakau proiektu bat izena dula New Age Generation, eta bertan ite deuna da, gaztiak nolabait gerturatzen saiatze gea, teknologia berrieta eta bideojokoe, e-sports deitzean eta. Hombre, yo creo que el reunirte con toda la familia, ¿no? Desde todo el año que no les has visto porque viven fuera y tal, y bueno, el reunirte, volver a ver a todos, y yo creo que eso es un poco también lo que se buscan las navidades, ¿no? Aparte de eso, también disfrutar un poco de la gastronomía, que es un poco distinta a la que tenemos a lo largo del año, disfrutar del chocolate y disfrutar de la cercanía también de los familiares. Yo creo que tenemos proyectos bastante fuertes y un poco yo a ver si cogemos fuerzas estas navidades para poder trabajar todos a una y yo lo veo bien, lo veo que podemos sacar cosas muy buenas este 2018. Uste dut urte gogorra izango dela, ez? Komentatu dizuten bezala leheno, Txina eta India joan behar gara 4 hilabete, eta bertan hemengo apoiotatik da, urrun egongo gara, eta denbora asko, eta gaina uste dut presio handi batea, sometituta egongo gara, baina bestalde nola nere taldekide eta, lankideakin, Soitu Companyko lagunekin edo familiakin joan baita ere uste dut, bertan gauza politiak egin ahal ditugula eta, baita interesakin eta esperientzia hau bizitzeko gogoakin, nolabait. Ni inoz egon da nau kanpoan hain, denbora luzez, baina oraingoan, oso diferente izango da, ze ni pentsa azkenean esperientzia honek asko kanbiauko eskule dan hori, eta esperoan nau apur bet, eta gero talde moduen, espero dut urtea bai oso ona izitea, aurrekoa diru aldean bastante ona izan zan, osea que ia datorrena be ona dan.